Txatxo izan da Atleti zaleontzat ba, eredu bat zeren. Atleti maite izan dugu eredu bat alde horretatik. Gaztetatik bizi izan dugu Atletiken filosofia eta gero fidela izan da beti ere hortan. Osea, 17 urte egin ditu Atletiken eta eredu bat izan da Atleti zale bezala eta jokalari bezala agian gehiago. Esan da oso oso jokalari elegantea, eta baita ere benetan hori trebea eta bueno, oso oso ona. Honetarikoa. Berak zehatzen zuen, hori beti azaltzen zuen. Berak Atletiken zela eta Atletiken jarraitzen zuela. Beti komentatzen genuen ere gure artean, guk orain egon eran, azkenengo urte hauetan, guk beti egon gerala hori, jokatzeko gure zela, gure meta zela, igandero jokatzea, Atletiken defendatuz, eta ondo jokatzea. Kontratuak eta holako gauzak gure buruan etziren pasatzen, etziren lehenengo mailan jartzen. Hori, sekundarioa zen, lehenengo helburua zen, igandero ondo jokatzea. Txetxu zen gaina jokalari oso ona eta gaina irabazlea. Etzaion gustatzen galtzea eozein kiroletan. Osa, esaten den moduan kaniketan ere ez. Orduan, alde horretatik ere zen oso kompetitiboa eta oso irabazlea.